Kaixo, gaur azalduko dugu nola Gmaileko talde bat, sortuta daukadan talde bat, nola esportatu eta nola importatu. Bueno, sortu dudan taldea da hau. DBH bat A taldea, eta nahi dut. Kontu hontatik pasatu ona. Honek ere erabildezan sortuta dagoen taldea. Vale. Beraz, joan behar dut lehenengo gauza, nire Gmailera, eta kontaktuetan ikusten dut sortuta dagoela DBH bat A taldea. Lehen sortu dut. Orain egin behar dut, gehiagora eta esportatu. Galdetzen dit zer nahi dudan. Kontaktu guztiak esportatu? Ez. Bakarrik DBH bat A. Jetxiko du CS formatuan, esportatu. Nik izena emango diot DBH bat A taldea. Kontu eduki behar dut, ea nun gordetzen dudan. KM karpetan gorde. Orain, hau, fitxategi hori bidaliko diot, postaz, nire kide bati. Beraz, idatziko dut, posta, irakasle bat, gaia jarriko diot, Gmail taldea, eta erantziko diot fitxategi hori. Erantzi fitxategia, eta izena eman diot, DB, hemen agertzen zait, konforme. Abrir, eta ja hemen dut, CSV formatuan dagoen, fitxategi hau, taldeko kide guztiak dauzkana. Bidaliko dut, eta orain joango naiz beste erabiltzailera, irakasle bat erabiltzailera. Eta orain iritsiko da ona bidalitako mezu hori. Bueno, iritsi zait, hemen daukat mezua, eta fitxategi erantzia hemen daukat. Beraz, nire ordenadorera jetxiko dut, zango diot, gorde nahi dudala, eta mai gainean edo eskriptorioan gordeko dut. Izena dut fitxategiak DBH bat A taldea. Gorde. Konforme. Nire ordenadorean dago jada. Orain joango naiz kontaktuetara, eta esango diot, nahi dudala, importatu kontaktuak. Vale. Nire ordenadorean dago, kontaktuen fitxategi hori, taldearen fitxategi hori, izena du, DBH, vale, zait. Bueno, esango diot, importatzeko, igotzeko, eta ikusten da, hemen daukadala, hemen daukat talde berri hori eskaini didana beste erabiltzaile batek. Eta hau erabili dezaket, bai postak idazteko, edo baita ere Driven partekatzeko fitxategiak. Besterik gabe, baliogarria izango zaizuelako.